kontatuko dut, gure profesionaltasunaren erakusle, Miluzen bakarrik ez. Ametik kanpe gu lanien egoten gara. Tenga, orain amaitu eta adibidez zerbesa hartu bidu. Esaterago, hori ere lana baita. Hori bakarrik ez, bestak beste ematik urtean eta pentsatzen dut, zelan hobetu Miluze, egin dugulako txistuarekin, xilofonoarekin, ukelelearekin, ez dakigu zer egin gehiago Miluzeko eskuan, eta esan dugu. Kantu badaku, baina ere zerkirik badaku Miluzen, da pentsatzen egon gara. Bai, hasi gara, niri momentu zetorri zeita, zera, Miluzeren ere zerkia litzateken horren, biziko nota batzuk, jarraipena behar dugu, hasiera zer irutzen. A ber. Miluze, ez dakit nola segi. Bueno, pentsatuko, datu zer da lehiak ideak. Jon eta Zier, Alazne eta Irati, Joel eta Alexo Ier. Bueno, ondo, hasi gara. Zerra hasi gara. Jarraipenik, burura duzai zue? Ondio bez. Ondo, baina hasi era, pausuz pausu gu ez. Jon Asier, bestak beste, zeuepe gure parte, ja, dekoratuaren parte eta gure parte. Mutilek, zei garran zaioa. Bederatzen ondo, gehita bost euro. Ondo? Ondo, datu osonak, Pentsatu beharko da, zer egin dirutxuarekin. Venga, Jon Asier, bota erantzun bet, zer egin? Glasgow era biagia. Bakarrik! Bona nahiko. Bona nahiko. Ondo. Fizika ikasleak, unibertsitateko lagunak, eta gaur be Miluzen gerrarako prest. Oso ondo, ongietorri. Alazen Irati, entzun dugu ere zergia zera, piztu dizu ez zerbait? Ez, egin esan. Egin esan. Bueno, ere zergi berri bat izango da, Miluzeko eskua, trikitiz joa, ze Alazne, tratu hori egin genuen. Bost saio gurean egin ezkero, trikitiza hemen. Eta momentu egin ditugu, lau. Oso ondo. Guia! Gu prest eta gogotxu, lau saio dirurik ez dugu irabazi. Ja, pena. Hori, zuen asmoa akaso hori da, dirurik ez irabaztea. Irabaztea. Esperientziak bilatzea. Ez diruaren nahi dugu, ez da? Bai. Ados, Irati hortarako gaur zer egingo dugu, orain arte egin ez dugunik, estrategia aldatu garra dago. Ba, ez dakit. A ber, botatxe egiten una beko. Ados, bueno, ez da estrategia txarra. Animo. Mutileak onkietorri! Eskerrik asko. Nondi zatozi, Joel? Renteritik atoz biak. Oso ondo kuadrilak usari, Bai. Alexo, hier eta zeuek zari kuadrilako representazio honena orduen zeuek etorri zari, Hoi da. Karo. Zema zari, kuadrilen? Amabi. Oh, amabi. Zei bikote daude hor, Ondo, onenak zeuek? No eski, Segur aski. Ondo, erakutsi beharko da orduen, Zuzenbidea ikasita. Bai bat eta bai besti, Eta etorkizuneko planak, bon, atletismo itxezu, Alexo, hier. Eta etorkizunien? Berreun talareun. Dos, buah, proba gorrak, Eta lanien eta zertan, aritzeko intentzioz? Ba, bain nago, ekintzaileta, pues sí, zerbait montatzeko intentzioakin, pare bat bazkirekin, eta bueno, hortxe gau de, así que, dirua horretako... Badakik guztertara izango da. Dirua horretarako izango da. Joel, irakasle izateko helburue, etorkizunean? Bai, bai, hor dago, bai, doktore gotzari naiz egiten, hor du. Ai, ba. Berrik eta. Ondo, gimnazia itxasu, gimnazioa. Gimnazioa, bai, gimnazioa jutea guztoko dut, bai. Oso, ondo, hau behak izu gimnazioa da nabe, bai, Miluzen lan asko egin behar dala, Entrenatu, noski. Nikote, ongi etorri zorte da hor. Zerrik asko. Entrenatu garuna, laguna, bai, bai. Entrenatu garuna, ze sariak ere, fuh, merezidu. Gaur, jokoan, 56.200 €! Biopa! Arrastoz arrastoa, ziko gara. Lehenengo puntua pilatzen, lehenengo taulan, lehenengo arrastoa. Jon Asier, bere modura bidaliko dizkizu mezuak. Egan. Alazen Irati? Amonak. Odilek? Horren ahioak. Ondo? Beti du, B, plan bat. Paso. Alazen Irati? Paso. Joel, Alexo Iger? Usoak. Etzaizu poltsikoan kabituko. Galduta? Paso? Paso. Neskak? Paso. Ui. Zertxo bait? Telefonoa. Megaguna da. Vintage utxa dela esaten diote. Aurreko ekin lotuta, hor badago erantzun bat. Zeu zer bintasa? Ez da poltsikoan kabitzen. Eskutitza? Alaz nahi gati? Postalak? Hori poltsikoan kabitzen da? Mutilek? Irrati bat? Bueno.
bi aurpegi dauzka. Telegrafoa. Ez, alaz, nahi dati? Oso vintage hori bai. Kasetea. Kasetea partikaren sartzen da. Viniloa. Viniloa. Hori bai. Osondo. Iruro gai puntu. Errenteriara. Bai. Osondo. Barri bebe modan, eh? Bai, bai. Da garesti, eh? Kalitatea eta... Nik eroste dotez eta garesti, ondo. Alaz, nahi dati? Bigarren taula. Lehenengo arrastoa, neskak, anistasunaren isla izan daitezke. Kultura. Eskolak. Janaria. Mundu osoan zehar aurkituko dituzu. Hizkuntza. Beste zerbait? Zoologikoa. Bez? Jon Asier. Oiturak. Askok haien plaza propioa dute. Arrasto oso nau. Paso. Herrialdeak. Kantak. Barazki edo liburuen topagunea da. Azoka. Azoka. Aupa. Ondo. Alazne, irati, irula gaita mar puntu zuentan. Azondo. Alexier, Joel, zeuekin goaz, irugarren taulan lehenengo arrastoa. Duela urte batzuk ezagunagoa zen. Rock and rolla. Ondo. Jon Asier. Punka. Eta ere? Alazne, irati. Egunkaria. Kirolari asko biltzen dira bertan. Bai? Estadioa. Estadioa. Belotremoa. Maratoia. Benga, bai, eh? Zuk baino gehiago daki paretei buruz. Frontoia. Erremontea. Ez. Paso. Afixa, deitzen diote familian. Honekin. Zer da? Ez. Utilek? Zesta. Jon Asier. Jai alai. Ez. Urrun. Alaz nahi dati. Xakea. Ez. Hormetako zuloa estaltzen, trebea da. Lotu aurrekoekin. Kirolari asko bertan. Bestak beste. Hormetako zuloa estaltzeko. Nik bai. Paso. Erantzun bat. Armairua. Igeltxeroa. Alaz nire dati. Paso. Pello Reparazek sinatutakoa topatu dut. Hormetako zuloa, paretak, afixa... Paso, bestela? Albuma. Jon Asier. Ez, Radio kaseta. Alaz nire dati. Argazkia. Ea, Durangoko azokan izarorena lortzen dudan. Azken arrastoa. Venga, aukera bat bota. Venga, Orman. Diskoa. Ez. Posterra. Posterra. Mut. Kostata. Berroi puntu. Paretean, zuloak estaltzeko. Posterrak. Ez zuzue sekula posterra egizan zuek etxean? Bai, baina. Norena, Jon? Nik pelikulatakoa gexin bat. Pulpizionetan epa irakot. Nik josea elokitena. Ha, bai, eh? Ondo, ahi minadako nik be, bai. Nintzio batzuk, bikote? Artu lekua. Ia zer datorren, denbora. Eta hasi? Karratua. Telebista. Zinea. Ondo ari gara, eh? Telebistako... Xataria. Ez da esataria, zinema ipatu duzu, eh?
zuzenaria... Garrantzaia? Krokodilo. Bien artean? Arri jasotzaia. Eta arria. Bai? Bai? Apaion. Narratzaia. Telebista. Ez. Gidoilaria. Gertu, eh? Mikrofona. Eskizataria. Narratzaia. Ez da narratzaia. Bi narratzaia. Ez dira bi narratzaia. Pertsona. Dantza pixka bat bestela, jo? Karok, ez. Ez dakit. Bikoizlea! Bikoizlea nego da! Bai. Jo, ondo, bai. Ez da erraza, eh? Ondo, telebiztara, teiritsi gara lako, esataria ez, bikoizlea. Bale, bi, berrogeina puntu! Adaz nahi dati, zuek aktore orain, hartu lekua, Alexo Hierreta jo, elbeste aldean. Opa. Zuzenbideko ikasek, ea bide zuzena topatzen duten. Bazen, Debora. Asi? Hola, tua. Suflaria... Ito? Zegite. Apalazene. Bigarrena. Han. Maia. Iskina. Janzer. Barrita. Hau, basmatu gara. Pizza. Bai. Pizza, ondo. Altua. Handia. Eta txikia. El onkixote eta Sancho Panza. Opa! Ba, falta. Olatua, laberintoa... txuna mia. Ez! Maremotoa. Korrontea. Venga, bero! Urakana. Hartu leku ez. Gixote ondo. Gixote ondo, bai. Panza, soierra, sumatzen oso ondo. Urakanak energia hori badu, lase egoteko moduan, gara? Urakana, ator. Bi, berroina puntu, hau pasuet. Urakan lasaia, hori ere. Ale, soier, Joael. Errenteriako urakana prest. Oazen hartu lekua, Jon Asier bezaldean. Irutik iru behar ditugu, eh? Debora! Pintxatu ondo. Eta hasi? Animalia. Jaso, barazki. Oso ondo hori da. Perretxiko jaso. Bai? Gaztaina jaso. Ez ez? Ontxoa. Ontxoa jaso. Aserre. Aserre? Segura, otza. Otzituta. Otza. Frigorifikoa. Venga, pero. Izozka iba. Pero. Garratua. Izotza. Bai. Adarrak. Akerra. Akerra pintatze. Ez. Bufoia. Ez. Payasoa. Ez. Kuatro bat. Zinea. Pelikula bat. Pelikula bat. El Joker. Ez. Pint. Nor da? Ia pintat. Nor da? It. Ondo hori dira ez. Pintatzen. Mickey Mouse eta Walt Disney. Ondo zuek. Ondo zuek. Ondo. Bai, eta, bueno, harri izan da. Oso alai, aritu da Alexo Herrera ere eta Joker, It. Terrorezkoak denak, eh? Bi, berroina puntu. Bizikoak, urrengo proba, Jon Asier, zeuek hasiko zarete erantzuten, eredu izaten, beste denantzat. Prest, mutilek? Bai. Guazen, denpora. Futbol zelaira eraman dugu. Pankarta. Oso ondo. Peter Pan, Peter ez, Pan bai, Mario Kart, Mario ez, Kart bai, Pankart. Kontraste biziak hemen, Jonen ahala eta Asierren ezina. Bai, bigarrena? Bai, bai. Ozturia gaxer. Denpara. Beti biltzen da amaren. Gonapean. Bai. Gokuko bizatitan kurik ez go,
eta sodioaren zeinu kimikoan da, pen, gonapean, oso ondo. Asier, bakoitza berea? Bai, bai. Jon eroglifikotan ondo, gero eskuan zu zelan egiten duzun. Bueno. Etorriko da. A ber, a ber. Egon puntu. Zeratik, asmatuko ditu geroglifikoak noski. A ver, a ver. Ja, baina zita arratxi hartu zuie horreko programan. Oazan eskak, denpora. Bildu mesedez lorategiko? Hor. Bai. Hor. Hor. Hor banak. Hor. Zer da? Belea. Belea. Bai? Eraz? Era, or... eraiketa? Bel. Bel. Hor bela. Bai. Hor bela. Bai. Zeinua, beleak ekenduta, belak, orbelak, bedarzikuek. Hori, ostoak eta lurrean. Bale, alaz neirati, bigarren eroglifikoa, denpara. Aurten aukera handia dago. Bida, zea. Si, zea. Bai, bada. Aurten aukera handia dago. Ze, baina lehenengoa. Ze, tatzen hola. Zein da pertsonaia bata, izena behar dugu. Zeta, tatzen hola zenon. Baina, zenon. Jo, askotan agertzen da. Teletari bata, ez da? Bai, bai. Bueno, pues aquí. Bai, ez dakit zitzen ari, baina po. Bueno, ba, po, askotan agertu zaigun teletari hau. Eta e, zian, zia bezlaria zen, poesian. Zaiatu gara poesia egiten. Kira, bietatik bat, bai? Ondo, berroita mar puntu. Bauten aukera handia dago poesian, Bai. Benetan, poema liburu zoragarria kaleratzen ari Euskal Herrien, zuek irakurri. Ez oheratu poeta batekin, kontuz. Hori... Edo bai. Edo bai. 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 Ales oier, Joel. Poesia irakurri edo poeta batekin oheratu, zer nahiago? Poesia irakurri, irakurri. Abai, Eta ero... Oheratu poeta batekin da, bukatuta, zer mauzta? Zagit, ba, zer gara gu, eta... Eroglifiko batzuk aukeran? Oie, kondo. Bai, horrepe bai. Bai, bai, bai. Hau mutile, guazen, denpora. Azokan sinatu didate... Novela. Ez, hasi irakurten, zei ikusten da. Parentesi... Ez. L... Bale, L. Burmuina, L, pentsamendu, L... L non. Parentesi... L berria... Bai, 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 bai. Zuri, paizuna baina, bai. L. Ber, berreketa, askotan agertzen dan, bueno, ba... Eraiketa. Eraiketa, bebai. Ele, ber, eta inteligentzia artifiziala, ia, agertu zaigu, eroglifikotan, bebai. Ele, berria, bale. Joel, zuk asmatu duzu edo adimen artifiziala izan da? Ez dakit. Kontuz, Joel, robot bada. Bigar namutile, guazten den para. Norena da bestia. Zer ikusten da? Beitoit, bi, bito... Zer ikusten da? Beto... Be, ito... Bai? Bitorein. Bito... A ber, zer ikusten da? Bitori... Bitorena. Ez. Be... Bai? Ito... Bai? Bai, esan ondo? Benito... Bai? Benitorena. Bai! Bale, bai. Be, ito... separatuta ongo lirateke eta ben dago itori. Ben, ito... Eta oreinari ikenduta... Orena, Benitorena, osan da. Ez, oier, sekulago izan da hori, Erreakzioa, zuere zara robota da izango. Berometroak. Bai, emango izuet kaptxa bat betetzeko, enaiz idatzen. Egon puntu, momentuz, ondo. Eta robota ez, gizakia, tarteka katxak egiten dituen animalia noski. Tolosan ere, bai, katxa. Kaso honetan, Iñaki Maritxalarrek bidalitako zazpiki bat, joan da, azi garrapinak duak erostera, bueno. Garrapiñaki, esango diogu, hori da. Eta kombinatuak antza, kartelak hause dio, ikusi, Bat zuek 3 €, bi zuek 5 €, eta bost zuek 10 €. Zuek, zer da hori? Ezagit. Soberan dago, bat 3 €, bi 5 €. Zuek zesan nahi du horrekin. Unidades, gau, baina zuek eta unidades. Ez dut bertzen, adimen artifizialak egin gozuen akaso, ez dakigu. Iñaki, gozatu, garrapiña da, miru zari begira. Ba, oso honak! Oso honak! Bueno! Ni ez bai! Gero, itxatxe egiten tezizu, eta ez dina ondo abestu. Geuz asko itxasten diauen. Abestuko dugu? Bai? Ez da entzuten? Bai! Ados, gogoratu, Mi luz, ez, hori bestea zen. Mi luzeko esku, bai? Bat, bi, eta hiru,
Ni luzeko esku atxeden hartu ezazu. Esku honetan dago zura. Ondo! Zalo bueno, Beto. Esperantzari bada oraindik alazenek laster trikitiarekin joko baitu. Bueno, hortako aurrera egin behar dago saio honetan. Jon Asier, lehenbiziko eskua zuena, guazen. Lehenengoz ikusi zintudanean dio enuntziatuak. Aurrera. Ze hitz ezkutatu dugu entzun? Zer labetan batzagaina. Zuzenean. Urepeleko. Noski. Zer labetan urepeleko hartzaina. Mendiek aletan gora, oroitzapen negelora, iestetan joan intzana. Pampilagus! Izango da, Erramun? Erramun? Ez? Ez da izan Erramun? Lankideok, alduzuenean. Aurrera. Jon Asier. Nor da argazkiko kirolaria? Arantza Moreno, Amaia Erbina, Ariane Ochoa edo Clara Olazabal? Clara Olazabal. Rebotea. Alazen irati. Ariane Ochoa. Bigarna Amaia rebotea. Erbina. Atletak ere huts. Arantza Moreno zen. Abatzuk. Jon Asier. Zein urtetan irabazi zuen Amets Arzallusek txapelketa nagusia? 2022an, 2009an, 2017an edo 2013an? 2013. Aitarena den txapela. Eskaintzen dio Tamari. Oso ondo? Jon Asier? Danza, lasai, pista que moten gauze. Asier edo, lasai, beso ez. Azoratu gabe. Zein herria detakoa da, Ali Osha abeslaria? Ukrania. Asier? Oso ondo. Esan dugu lehen, eroglifikotan, Jon. Eskuan, Asier, ezagutzen duzu bere musika? Ez. Esaten saiatuko gara. Bai? Bai. Bueno, hankak dardarka, baina bihotza bero. Lehenengo ikusi zintua denean. Hala da, Asier! Komo baina zuentzak! Oso ondo, alaz neirati, puntutxuek beharko genituzke, eta zebuna da eskua, ia komo dinari, eusten dio zuen. Began eskak, ez sinetxi promesak. Nola esaten da zuzen hilaran, zaraitzun, tenten, kerker, mermer, xer-xer? Mermer. Errebotea. Tenten. Errebotea. Xer-xer. Kerker. Hilarrak hilaran ikusi ditugu argazkian. Bonita, gustatu duzak, bai? E letra, agertu da. Entzuna uneskak. Zein abeslariren kanta baten amaieran entzun dezakegu hau. Ola egin ziarte Idoia Azurmendi Olatz Salvador Maren. Bota, bai. Olatz Salvador. Oso na. Abestia da amaiera. Bera da. Abestuko, baita. Bai, honetan. R letra. Nesak, bale. Guazen. Zein da argazkiko fruta. Papaya. Guaiaba, marakuia, karambola. Marakuia. Upa? Pazinoaren fruta ere esaten zaio. A! Aurrera! Zein koloretakoa da argazkiko iturria? Gorria, berdea, beltza, urdina. Berdea. Oso ondo neskak? N. N, bai. Aurrera gurez eta... Zein urtetan inauguratu zen BEK erakustazoka 2002, 2000, 2006, 2004? 2002.
Barra batea. 2006. Barra batea. 2004. Vale. Ese. Neskentzat, musika. Zenbatetan ibili zaren ire zenbatetan ibili nazure bila Ni rokeri nahi, zein deskutatu dugun hitza? Atzetik ondotik, bila ondoan. Atzetik. Ibili zaren ire atzetik zenbatetan. Ka! Ez sinetxi promesak, Nerea Ibarzabalen. Bertxo bat da. Zatitxuet. Zenbat geldialdi egiten ditu Euskotrenek ermuan? Bat, bi, hiru edo lau? Hiru. Osondo. Ondo. Eta zuentzat aukeran. U! Nerea Ibarzabalek kantatutako agurreko bertso baten bukaera da. Beste galdera bat. Norenak dira ibilbediren erreminarena kantaren hitzak. Hildakoek ez dute esango biziura hobea zenik. Uxu Alberdi, Eide Rodriguez, Alaine Agirre, Uxua Paolaza. Zelau. Alaine Agirre. Erro batea. Eider Rodríguez. Oso ondo. Gertuko hau zueta. Erritarra, segona. De. Askatzeko aukera. Alexo Ier, Joel. Ez. Txin. Zontuz? Ie. Adimen artifiziala martxan. Saiatuko gara? Saiatzekotan orain. Ez. Paso. Alas nahi dati. Zein artistaren artelana da hau? Natalia Rack, Never Crew, Bordallo, Oakoak. Never Crew. Rebotea. Bordallo. Jonas Hier. Natalia Rack. Venga, urrezko aukera. Saiatuko gara. Saiatu egingo dira eskatzen. Te pare bat ere agertu da, bide bat ez? Erretako mundu honek sarri saltzen digukea. Zuzena da? Osondo? Osondo! Komodina! Jonas Hier, osondo! Batzu pilatu eta pilatu, Alexe Hier eta Joel. Zuen aukera hause, bai? Oazen ba, zuen esaldia. Gure artean, hitzak soberan. Xabierren semea naiz, ta Pilirena ere ba. Ze bertxolari da Pili eta Xabierren semea, Beñat Gaztelumendi, Unai Mendizabal, Unai Iturriaga edo Beñat Iguaran. Beñat Gaztelumendi. Apa zuek. Eze. Eta aurrera. Zein urtetan abiatu zen lehen aldiz Euskaraldia? 2017, 16, 18 edo 19? 2017. Errebotea? Ez. 2018. Asierra ona. Oso ondo. A. Ales, Aier, Joel. Zein erreminta da? Konpasa, trintxa, birabarkia edo karraka? Erantzun bat? Bire barkia. Karraka. Oso ondo. Puntuak pilatu eta pilatu. I. Segi lanean. Europako zein hiri da argazkikoa? Sofia, Viena, Budapest, Bukarest. Viena. Ederra lekua. Oso ondo. B. Gure artean hitzak soberan. Desgaraian taldeak esadazu egia kantan aipatzen du esaldi hau. Aurora ingo dugu.
Nola esaten dute brometan, mendatan? Aporrapos, olgetan, zoraioan edo zopas? Olgetan. Errebotea? Zoraioan. Bizkak? Aporrapos. Ondo! Hala ezin da irati, oso erne. Azkatzeko modua, mikote? Bai. Batze ba? Maitasuna, besarkada, isil bat, besterik ez da. Oh, polita. Eta zuzena? Bai! Osando! Komodina gertaz! Eta urrezkoa izan daitekeen komodina eskuratu duzu. Marka joak nola duden ikusiko dugu. Irurundi, irurrogeita mar puntu. Jon Asier, bit komodin. Komodin bat. Alazne irati eta irurundi, irurrogei puntu. Ale segier, Joel, irurundogei puntu. Zeita zuzena dator, atzedik, mutilek. Asmatu egin beharko duzue, puntuak behar dituzue, eta komodin barik egiteko, zer egina, venga, upazuek. Jon Asier, zeu ekasiko zarete erantzuten, lehenengo errondan, neurtzeko balio dute. Loket, galoia, lilongue, litroa, newtona, kandela, kaloria, kaolina, parsek, pinta, ergioa. Amaiketatik, sortzi, zuzenak. Galoia. Volumen unitatea. Alaz nahi dati? Litro. Litroa. Haure, bai? Pinta. Anglosaxoi sisteman ezinbestekoa. Kaloria. Kaloria. Pero unitatea. Newtona. Indarraren unitatea. Bai? Lilongue. Malauiko hiriburua, Afrikan. Alexei, erreta Joel, errondatik kanpo geratuko dira. Eurek momentu zatzetik, ba, jarrai dezagun, Jon Asier. Kandela. Fizikan, hori da. Alaz nahi dati, bi. Erantzun, zuzen, bi, erantzun oker. Bai? Ergioa. Energia, beroa, edota lana neurtzeko? Komodina. Komodina. Jon Asier, zain komodina erabiltzeko, komodinetako bat gainera. Azken erantzun zuzena zuen. Basek, astronomian erabiltzen neurria. Euna berroa eta marpuntu. Babertela zaitasun bat, Jonek eta Asierrek, guazten neskak. Pirinioetako irumilakoak, bigarren erronda honetan. Galdetuko duguna, eskatuko duguna. Robinera, Teide, Hiru Erregen Maia, Algas, Balaituz, Petretxema, Aneto, Tailon, Frondela, Erdiko Infierno Tontorra, Heit. Hiru Erregen Maia. Gure gailurrik altuena bai, baina 2446 metrorekin. Pirinioetako hiru milakoak. Aneto. Hau, Pirineoetako gorena. Jon Asier. Erdiko Infierno Tontorra. Ondo, Huescan, 3.400 metro. Petretxema. Hiru Erregen Maian parean dago hau, 2360 metrorekin. Jon Asier. Robinera. 3.300 metro. Nahiko. Zer egingo dugu? Segi. Segi. Algas. 3.086 metro, Antiko San. Balaituz. 3.144. Tallon. Deskartela gabe hil, Zasier. Oso erne gainera. Frondella. Bai. Ta Heit. Venga, zue, kaupa. Ta Teide? Ez dago Pirineoetan. Ego erro da, mundu! Osa, no. Leia, bigarren edo hirugarren taldeak zelkatuko zaizkigu. Ia zertatzen den hirugarren erronda honetan, Alexoier Joel, zorteon, 19. mendean gertatutakoak. 19. mendean gertatutakoak.
Lehen mundu gerra, dinamita sortu, garezko zubi eraiki, askatasuna herriaren gidari kuadro egin, Brasilen independentzia, telefonoa asmatu, Kuskoren fundazioa sortu, Beethovenen hirugarren sinfonia sortu, Euskal Lore Jokoak hasi, Miserableak liburua idatzi, Pentsalariak eskultura sortu. 19. mendera, goaz. Vale. Miserableak liburua idatzi. Mende hartako eleberri nabarmenetako bat. Victor Hugo, Zoragarri, Jon Asier. Euskal Lore Jokoak hasi. Oso ondo. Abadia eta bar, oso ondo. Le mundu gerra. Zuek ere badak izue? Hogei garren mendean? Bai. Izan zen? Brasilen independentzia. 1821, 1824 artean. Telefono asmatu. Rajan Belek, 1876. Askatasuna herriaren gidari kuadroa egin. 1830 urtean, Delakoak. Dinamita sortu. 1876. Alfred Nobelek. Beethovenen hirugarren sinfonia sortu. 1804, 1806 urtean artean. Komodina. Pentsalari eskultura, 150 puntu. Ez duzu, zorterik izan alez, Oier Joel, komodina ez da iritsi, oso ondo jokatu duzu belako hirugarren honetan, honela geratu dira marka gaioak 800, Jon eta Asier. Aurrera goaz, neska, galaz behirati, 360, Alex Oier, Joel, 360 puntu. Alex Oier eta Joel, zuen lanak ondo egin dituzu, Baina ez baita hori bakarrik hemen miluzen aurrera egiteko behar dena, zorte pixka bat ere bai, albokek zer egiten duten, zuek egindakoarekin pozik? Bai, bai. Bai? Bueno, esan dugu, kuadrilako onenak. Ordezkaritza ona etorri dala. Gehiago ere datozela, ez da? Noski. Kuadrila bide batez izenik edo? Esan daitekenik, bueno. Ezin da esan, ez. Zuen kuadrila. Kontua da beste 10 lagun badaudela hor. Bai, gaude batzuk, oetika altxatu daitezkenak, eta... Ah, begira! Itxe joan da, Ondo! Dardotxoa botata, bai, atozela. Bai, arrabatuk duke, bai. Bai? Bai, gombidatu da eurek ere, plazerra, bikote. Bikote, eskerrik asko tortzioaren. Ieser! Aupasuek! Klasiko bat! Miluzen, final erditan, Jon eta Asier. Lanak oso fin eginda. Bai, bai. Alazen eta irati! Bueno, baina aseiz ja komisioak eta eskatzen, Abai, Ondo kueri, bai, hor lagun izatea erren eta... Biniot, gaurko zailkapena horrela merezimendu oso zelotutako ere. Ira, baina zailkatzearekin bete behar bat ere iritsi da, Alazne? Urrengo zaioan. Trikitixa eta... Bueno, zain jango gara. Momentuz, zuek puntu gutxea horrekin erantzuten lehenak. Prest, hartu lekua, soga diralagoaz. Denbora! Zein herrialdetan dago Nevado de Ruiz sumendia? Paso. Kolombian, zein hilabetetan izaten dira iturrengo eta zubietako inauteriak? Eustaia. Urtarrilean, zenbat dastamen papila ditu eltxoak? Hiru. 15.000, zein hiriburutan antolatzen da mendi film jaialdia? Paso. Bilbon, non dute jatorria tekeinoek? Mexiko. Venezuelan, zein da kriptonaren simboloa? KR, nork sortu zuen Petit Gob Noir, soineko txiki beltza terminoa? Paso. Coco Chanel, zein lurraldetan duk etxup modernoa jatorria? Bueno. Ondo? Azkar! Batzutan luzatu egiten dugu da, estatzutan azkar du dugu. Bai, ez da neskak? Bai, bai. Ah, alazen egon nahi du ya trekitizakotzen, Bai. Azondo. Ensaiatzeko gozegon da, eskon, bueno, hemen sokatira eta ia komisioak eta doztu dituzte euren artien, sartu eta hemen banatu kudanon artien. Alaz deirati, urrengo miluzer arte, apazuet. Jon eta Asier, zeitik? Zei. Zeitik zei finale, txalo jo mesedez.
Zuentzako, zuentzak erri, zuentzako minuze hau da. Bai, bai, torri eta finala eriztea, eten gabe. Irua pilatu eta pilatu eta pilatu. Zakuan ere bai, eh? Eten gabe gora zakua. Gaur, Erne, jokoan ditugu. 46,225 €. Wow, wow. Abizatzen, asko dala, bost lau iru. Vale, Sokatira, añarin junde bena izartu danok. Jon Asier, abuesa baldu barik, eh? Iritsi zarete finalera, eh? Txalane, ondo? Atera garra dago, mugikorra. Etxetik, geurekin jola segiteko momentua. Mugikorra hartu, bai ala bai. Bai ala bai? Leherazioa! Hau batzue, eskerrik asko, azteko! Leherazioa egaztetxea, Martina Txemendik. Jolazuek, bueno, jokuen bai, hemen horrea dau, Euskal Herrizen azkarrena, nordan jokuen, ia taldetxuek eta osatzen, eta fariak eta apustuak eta horredana. Jon Asier, dirutza zuen kasuan, eskura daukazuet dirutza, zemoz? Ondo. Titaz, iristen zari ezuek, eh? Abiadura, abiadura muga anak pasaten miluzen. Jon Asier, kotxe etorri zineten lehenengo egun hartan. Motel? Bai. Oso motel. Bueno, aiatu ginen. Kotxe apurtu zan, oso motel iditzi ginen. Abiadurarekin. Egingo dugu, jolaz, Jon Asier, sorte hon, adidanok. Gehieneko abiadura, orduko, 120 km gorakoa da autopistetan. Denbora. Norvegian, bai edo ez? Txekian? Ungarian? Bulgarian? Eskozian? Alemanian? Zipren? Errumanian? Italia, Estonia, bost, akats. Gehieneko abiadura, orduko, 120 km gorakoa da, autopistetan. Amaikakoa, osatuta urrezko galdera, zorteon. Amaika buetako bik, ondo pentsa, Europako autopista tarte garestienak dituzte. Denbora. Segundo. Jon Asier, ze moduz? Bueno, beteta. Abia dura bizian. Gehieneko abia dura. Orduko, 120 km gorakoa da autopistetan. Norvegia, ez. Gehienezko abia dura, 110 km orduko baita. Txekia, bai. 120 km orduko arteko abiadurak onartzen dira, bertan. Ungaria, bai. Txekian, bezain beste. Bulgaria.
Mugarik altuenetakoa duen Europako herrialdea da. 140 km/h. Eskoziara bidaiatzeko jakin beharko duzue datu hau. Ez. Motelagoa da muga bai. 113koa entzuten. Alemania bai eskoremoan. Hemen ez dago mugarik. Pareta. Zipre, ez. Gehienez, 100 km/h abiadura. Errumania, ez. Zuzena da? Lastima, Errumanian 110, Polonian 140, Italian 120 km/h muga, eta Estonia berriz, beste aldean ez ezkoan, 110koa baita muga bertan. Ba, 175 € gaur, Jon Asier, horrek esan nahi du 1000 €tik gora, eskuratu dituzuela Miluzen, beste 1000 emoteko prest, gu. A ber. Urrezko galderaren erantzun bikoitza zuzena izan beharko litzateke horretarako. 11 hauetako bik, Europako autopista tarte garestienak dituzte. Ez dagoelako Euskal Herrikoa, bestela... Ez da bilurruzik. Zimatuko nuke. Jon Asier! Aukeren artean, Norvegia jarri dugu. Bai? Oso ondo! Bodo eta Oslo arteko tartea Europako garestienetakoa da. Bigarren erantzunarekin zalantzan, egon zarete? Bai. Jon Asier biderdi egiten bagabiltz, eh? Egun askotan, eh? Merezi zui urrezko galdera txudet, eh? Bai. Zergaitik jarri dugu, Alemania? Alemania o Polonia esan du, ba... Demoagati Alemania mandu. Urbilago egon. Bai. Europako autopista tarte garestienak. Galdetu dugu. Tarte garestiena Norvegian. Tarte garestienetakoa Alemanian zuzena da? Italia, Milan eta Napoli artekoa. Europako garestienetakoa. Jon Asier! Baina beste 175 € eta Miluzeko autopistan aurrera. Sei final, eh? Opa, bigote, dejo de izuela. Eke me gustiak eskerrik asko rebotierren, gauero, iristen dira, zuen mes